Lehiakortasuna eta innovazioa enpresetan areagotzea. Horiek dira diputazioak martxan jarri duen krisiaren aurkako planaren helburu batzuk. Eta Salto Systems enpresak laguntza horietariko onuradun bat da. Guztio bakigu, enpresak momentu honetan momentu latzak ari dira pasatzen krisiaren egoera honetan, eta orduan gure helburua izango litzateke batipat hori bertatik bertara ezagutu eta eurekin kontraste hori egin, ez? Gure laguntzak zertan egongo diren, eta azkenean eurek dazkoten ilusioa dauzkaten proiektuak ezagutzea, ez? Salto Systems enpresak sarbiderako mekanismo elektronikoen garapenaz eta fabrikazioaz enkargatzen da. Orain aeroportuetan oso arruntak diren mekanismoak eta etorkizun ez oso urrun batean gure etxeetan aurkitu dezakegunak. Mekanismo hauek sarbide eta irterabideak kontrola ditzakete eta ez dira bakarrik ate arruntentzarako, baita ere aldageleen lehiatilentzarako adibidez, eta diseinua teknologiaren eskuz badijoa ere. Laster gure etxeetan aurkituko ditugu horrelako sistemak.